Kaixo, gu Txiun, Lur eta Marta gara. Gure probintzia Nafarroa da eta bere hiriburua Iruña. Nafarroako biztanleria 681.293 biztanletara iritsi da. 2011ko urtarrilaren batean 4.639 iritsi da. 7% gehiago. Nafarroako mendi nagusienak Bediain, Erreniega, Abi, Arangoiti eta Saioa dira. Eta ibai nagusienak Alga, Ega, Alama eta Aragoi. Alga Mediterraneoko isurialde duen Nafarroa da. Garaiko ibaia da. Edo Ibarko iparraldean jaio eta Ebro ibaia hiltzen da. Ega Arabako hegoaldean jaio eta Ebro ibaia hiltzen da. Aragoi Ebroren ezkerraldeko ibaia da. Aragoitik Irioñetan sortu eta Nafarroako erdiberan Ebrora isurtzen da. Alama. Soria, Errioxa eta Nafarroa zeharkatzen duen ibaia da. Eta Ebroren eskuinaldeko ibaiadarretako bat da. Klima. Nafarroako klima epela eta hezea da. Goi presioetako zentroek edo aintzitoiek egun lehor eta oskarbi sortzen dute. Bere posizioa ez da finkoa izaten. Urak iparralderako kokatzen da eta neguan berriz hegoaldera aldatzen da. Kultura. Martxoan xabierraldiak egiten dira. Milaka pertsona Xabierko gaztelura joaten dira. Iruñetik zain Nafarroako beste toki batzuetatik. Gaztelu honetan San Francisco Xabierkoa Nafarroako zainaria jaio zen 1506 urtean. Uztailaren 6-tik 14 festa hitza berriz idazten da Iruñan. San Ferminak datoz, txupinazoak izanda egiten duenean hiriburua aldatu egiten da. Mundu osoko milaka pertsonak hiria hartzen dute, eta kolore gorri eta txuriak nagusitzen dira. Donostiatik Adimendira